Kirol Andaluzen atxaldeon. Etxera año, Gortu usted al paso también, txar. Bai. Bueno, gaurko berretxe kontartian gaude, bakizu eta gaurko gai pare bat ekarri dituk, ala? Gaur hitz egiteko. Bai, bata izengoke hor lenguen periodiko batena karriaben artikulu bat, eta besti, familia zero mutikoaz zelan juen eta noiz juen, perretxikotan. Batuan, perretxiko bilketa masiboa kalte handiak eragin ditu basoetan. Hoi egiadek? Baitez. Bai. Hemen hori irakurri dugu. Astero ikusi dugu Sori aldean, Burgos aldean, perretxiko asko izan dela, eta kanpotik jende asko etorri dela, autobuskak etorri mendia, ez? Perretxiko biltzea baina, honei inbasio hitzare jarri zaio. Bai, ekialdetik etorritako jendea. Bueno, lehenengo eta behin, horrek honek masibu esaten danien, jente asko da bilelako basuen, tanez jabixek, honek rumanuk eta biltzen duzak onguen bile eta robiloien bile. Da horrek espezie bilok ez bat eta ez bestia etxeusek peligruen. Horrek ondino mintxet batuleik ezak nahi dan beste. Horrek etxok esan nahi, jente asko ebiltziek basuen kalterik ez da nahi jen. Eta hor bai uste joat nola bait frenatu egin behar dela, pixkat frenau ero traban bat ipini, hainbeste jente berretxikotan. Nola? Mendia denona da, ez? Mendia denona da, perretxikuta denona. Baina hemen gauza bat jau. Mendia danona da eta danok ez gara juten, kasan, eixan. Itxasue danona da eta danok arrantzan ez gara biltzen. Arrantzan egiten du, bere permisioak eta bere bete beharrak betetzen ditunak. Kontutan hartu, ni neutzako bintzet, harrapetan dan arrain bat, danena dela. Orduen zerbait ordaindu egin behar eseten da, arrainak arrantzatzeko. Eiza, egunukaz Euskal Herriek pastan di izan usuek, danona dozak izen. Hori ondare naturala nire ustez danena dok. Horiok, esamina bat, gero esaten joek, eizan eskopetia zeiti arriskutzu badala, perretxikotan eki ere arriskutzuok, ze ekusi hau, nola oindala aztebi, emakume bat, hile egin zen, perretxiko bat janda. Bazekua gero, informazioa, kruzesetan ero, egondala jentie, entoloma libidun janda, intosik eute. Orduan hemen derrigor, enbida kasu, batez bet dakizena eta dakizena adibidez, Daniel Palacios moruko mikologo bat, kundan 50 urtien perretxiko guruz, asko dakizena nitzako hemen inguru untan gehien dakizen bat, esan jabik, permiso txiki bat, lizentzia bat, ipini bidala, trabatxo bat, nahi deunak eta afesinuen deukenak, perretxikotan egitea, lizentzia hori... Gauza da afizioa eta beste da negozioa. Gauza da, perretxikulari guk esate deunak, mendizale, mendigo izale, perretxikulari, naturaz gozatu, perretxikoa bildu, etxerako. Beste kontuadek, ekialdetik autobuska bat bete, jornaleruak balia bezala honek ekarri eta... Rumanoak, aldi ordaindu eta benga eta gainea. Baina hori adibidez, administrazioet, lizentzia bat ipini eskero, hori da noi, ebitaten gulokek, nola bai, haitzen dozue, nire ustez. Ze, guk Rumaniara junda eizan ezin jo behin. Hango permisue atarabarik ezin genkekein. Orduen, permiso hori, ero lizentzia hori jartzen duan momentuen, hori da noi, ebitatzen abin. Ezin golaukiek etorri hona, eta haure nahi da biena egin. Eta ojo, artikulu horrek, nitzako trampa ere bazeukek. Lehengoko harrapatzaile gaundizenak eta mendizen kalte gehien gaurko gunien egiten da biena tozak, batez be Castilla Leonaz berropetan gabisek, herrizetako gaurek. Oin, harrapetan jo galdanik eta dana, batez be, kalo, aztien, irubider, ero leubider, furgoneta bat etorten jakuek, hor, artikulu firmadoen moruko, enpresario bat etorten jakiek, eta erostutxiek, presizio, uskerizia bat padaute, erostutxiek, ongue, robiloie, dana. Orduen, merkaua sortu ogor. Herritarrak beraiek aidean negozio iten honekin. Herritarrak, enpresarioek. Empresarioz, de zetas, berak bere burua itentzun dutzen moruen. Horre jauzek, fabrika, enbotadorak eta jauzek,
ongo asko enbotetan dabina, eta aurten horri eutxi gardure datorren urtien da urrengokuen espazio gurtitan onguek. Ze aurten enjabek, kristo negozi juek. Aurten asko eutxiek, da asko urten dauen lez. Presi jue bajatu juek, eta enboto jue perretxikuek, urtebi, ero irureko. Aitzok, orduen azken bate, aureken jue negozi juek. Berak, zerbait esaten jokor, nik uste jo, batez be, pamplinada utze dala, pamplinada batek joko, beradok lehendakari de empresarios de zetas, nik hori ikzeko lentzen Gaina hor dabilen jende asko, perretxiku behak ez hautzez dituenak, bazparet denak hartuko dituenak, txarrak dianak, onak denak nastuko dituenak. Gero beste gauza bat jauk hemen. Hemen jauke, niri nok debekatu bihuztek, nik hartzen bai joaz, lau, bost, 6, 10 kilo ongo, ederrak, eta nire otxondoko restaurantiek gero nik ezagutzen duten restaurante batek esaten guzti, ekarrita nik orden jukoaz. Ezke, arrantzan be, baten batek gaur gabien harrapetan bez joke kilo bat angula ero, da arek, nire dutzako eskubide guztiz joke restaurante batera, juenda, nik guztiz joat hori, parte batea inevitable dala. Eta horrek eragina badu pertsikoen ugalketan? Keba. Ez da gazeik. Nire ustez ez. Da gero kontutan hartu, beste gauza bat. Honek esaten dugu zen rumanuek etorri diezela, oso jente pobri edo. Nik ikusi joaz, basuet. Oso merka hituko dira lanean. Horrek, eske etxeukie besteik. Etxeukie besteik, beste bierrik etxeukiek, eta jote juk... Ai, bat, hori hogei euro, eta segin mendira, eta venga. Claro, are hogei euro motutzi zena, eskein gonuke nik. Eskein gonuke nik. Horrek, nik toponi joa zen, igez bat, ez urten itxoa zekusi, nibilna zelekuen eno joen jente asko jundan lekure, da, igez toponi joa zen, basuen, gizonak, rumanuek, nekiaz, eustute da lo. Bai, Txaketa, lehertuta, errementeute, da, ja, ezin jabian batuta, errementeute lo. Da nire arek, nik haren kontra ezer ezin joat esan. Ari nola ba. Bizimudu ataratzen nola bai. Da orduen, ez da hor arazua. Azkenean bizimudu atera berdu. Claro, bizimudu atara, bida. Bueno, Iro, beste galdera bat. Berretxeguta umekin... Bai, alda ezagun gaia. Bai, alda ezagun. A ver, nola niarda asuntua? Bai, bueno, gain arte perretxekularia bakarrik gute afizio bat zegoen, kumiak gero eta gehiago. Nik umetxik izatzekoaz, da, oinok karnetxoa zeruten, ze etxoa gure, kontringantek etxoa gure. Lehenengo eta behin. Ni pentsetan joat umiei, lehenengo eta behin bai, irudi batzuk hor. Lehenengo eta behinen bidan adok, umiei, umetan erakutzi, gu basora juten gehi zenien, gu garela inbadidatzaileek. Gu garela kanpotik, eta basuen, nola baita esan bizako, jente asko biziala, espezie asko biziala, eta gure presentzia inok ez dauela nahi hor. Nik horitok lehenengo erakutziko, holan erakutzi guztiek. Basoan hankasartu behar dunak errespetuz. Basuen errespetu guztiek. Perretxiko bat han badau, nahiz eta txarra izan, zego zeiki dau. Perretxikoek guk hemen izaten jo, perretxiko peligrosu da. Ez, perretxiko itxi bakien. Hartzen dauna da peligrosu. Horrez da ostiko jo beharrik. Ez, dana itxi, aldanik... Pasau gustatzen segun ba, astaputza eta pof, zapatutza bai. Nik ezin dit, astaputza ikusita ez din pasa, zapaldu gabe. Baina astaputza gauza berezi bat, ika zapaltzen duenien, abil bere alde. Horregatik gehitu, berak hori, astaputza gaituko badu, eta iriko formako litzake, baina hori holandok, ume ireak utxe beharko digo horrena zeintu dian hona, zeintu txarra, eta ikastaro txikiaren gauko. Liburuzko bat, eta gero, esanen bizakiek, zentsu dizan honak, ez da komeni du perretxiko biro, iru, ero dozen erdi erakutzi ezkero nahiko izeten da, baina umieken zure nahi badozue, umiek perretxikotan saletasun hartu dezen, batez perretxikotan umierun bida, perretxiko deusenien. Perretxiko deusenien, ez deusenien ez eruen. Ipini atxakizen bat eskuteko. Alaba zarna bezala, gala ikustea eman, 0-0, asper, berri zestik. Berri, bai, bat, Cristiano Ronaldo etxai epa gustatuko, are beti irabaziteik eta, bai, bai. Hor nola bait, noberak kolaboratuen bideo pixkat, aurreko egunien joen, kusi, perretxiko jauzek. Eta gero, umiek topetan bezok, robilo bat, eta guk beti ongotan da gabizek, eta naiz eta ongo izenez, ero gibilurdina izenez. Hoi utzi horrek ez du zertako balio. Hoi ez esan. Perretxiko hona bada, oso gozu. Emozio eman, Bai, emozio eman. Eta ikusi ezkeo utzi behar aurretik guten. Franko kinitezuen bezala, utzi behar aurretik guten. Umia galdu ezkeo?
Bueno, hor jau... Hore pasatzea, Leheneko beste gauza bat, hasieratik egin bidana, ume bakotxai txilibitu bat emon bizako. Txilibitua. Ume bakotxai txilibitu bat emon bizako. Da umi emon bizako, galtzen bazara. Ero espagaituzu ekusten, alkar espagara ekusten, umi egin bideu, jarri ez dedila hasi gurasu etopetan. Ze gauza nazteu bakarrik egiten dira, basu. Emon bizako mutikuei ordenie, geldik, egon daitela, da txilibitu jo. Eta geuk aurkituko dugula. Ez berak guri. Da hau, erunbiko laukie jubileuek eta eroseinek. Ze basuen, ez beharren bat badeko zu, jarte zara geldik. Hor behara, umia txilibitua jotzen. Hori da, umia galtzen da nien, da haitien zeia. Bestela, haste bazea, buliakat, hemen anutzea, tego, bat iten da, auspoa beti iten zeia. Gaurko unian alare kuriosoa da, txilibitua teatzea, gaurko unian mobilak eta... GPS-iak eta... Baina bitu, ja mobile baterizia ez da, bek. Kasu hortan izeten dozarritzen, mobile baterizia barik, eta gauza komplikabilik ezan. Orduan, gauza, ez kompliketako izeten duk. Umia imonbiak ordenie, da noberape bai, jarri eta txilibitu jo. Eta txilibitu basuen oso urrututik entzuten da. Eta etorriko da, gurasu. Txilibitua merke eta eraginkorrat eozin dendatan, mendi dendatan saltzen da. Kirol dendetan saltzen da, mendi kirolak egiten da izan, oin txilibituetanak ikusiko zuez, eta hori izaten jo, bai, edurtzan, belainuen kontra, belainue basora etorten badatazea, jo txilibitue alkar aurkitzeko. Hoiro, ze esango jat, ba, zeinek esan, perretxiko hainbeste kontu emango zigun. Bai, temporada bukatzen nahi da. Hori izan, niri haitek debekatu ikustan perretxikotan jutia. Eta oin betik. Ospetzu inoni, Euskal Herria. Ba, moter. Perretxiko egaitek. Perretxiko ma, Iro, eskerrik asko, txalo, zaparra. Bai, oixe, alare. Perretxiko gizare. Azte honetan eta joan perretxikoi. A ber, bai, ikusten. Azkenekoa, gaina, aurtengo azkenekoa. Temporada bukatzen nahi da. Bai, temporada. Vale, venga. Iro, temporada bukatzen nahi da. Bai, ezken, bueno, temporada deitu aljako honi, temporadie, ba... A ber, hasi errixiak endu behar dugu. Deitu inbiko jako. Ba, azken, azte honetan bizertik aurrera, bizer etzitik aurrera temporada epela dator barri do. Eta jarriko neuke, ba, nik uste dute leku Euskal Herri epelien, zerbait urtengo dauela. Bai, leku epeletan, urtengo dau. Baina hemen ja, nik uste dut jai dauela. Batez leku altuetan eta paraje hotzetan, esango nuke jai dauela. Da, gogoratu, bizer, ordizin, ongu. Azkena, ordiziko pelean. Lasak izango ditula, kilo akar batzuk bain dike. Jarki!